Kristala urdina da, eta azala gorria, edo alderantziz. Urtanta unibertsoa da, eta eztarri egaritua kometa, edo alderantziz. Zure begia gardena da, eta nere begira da puntu marroi zalantzazkoa, edo alderantziz. Eguna iluna da, eta gaua argia, eta alderantziz. Minak 3 kolore tonu ditu, ezinegona, pena eta bakardadea, eta hori berdin da. Eta zorionak bi, zu eta ni, eta gainontzekoak. Igazkina txuria, marra txuria da, gau amai ezinen moduan, eta aeroportuak urduriak, argazki obsoleto dilegit bakoitzean. Munduak milaka kilometro ditu, edo 13 metro karratu, edo alderantziz. Eta arropa nekez lehortzen da. Eta etxeko patioa urdina bihurtzen da ekainean atxaldeko 4etan. Eta gorri afaldu aurretik. Ekaina kristala da, edo azala, edo berdin da. Topatu gara izkribu makinak saltzen zituzten tailerrean. Lanpara zaharrez argitu genuen tekla zapalketa bakoitza, inbasio bakoitza. Gauza handiak dira inbasioak. Nunca juzgare idatzi genuen. Ta batek zeta galdu zuen. Jolas ederra da urdina, kometa eta ekaina. Eta hori beti izango da berdin. Gaur sukaldeko irratiak eguraldiaren albistegia eta gero esan digu. Hasi da inbazioa. Eta gaur ez du euririk egingo, edo alderantziz.